Kaixo, ongi etorri Scratchen beste bideo batera. Bideo hontan hasiko gara jolas berri batekin. Izango dela laberinto bat, non, ikusiko dugu nola programatu pertsonaia geziekin mugitzeko eta nola egin dezakegun paretak ez pasatzeko eta horrelako. Hurrengo bideo baten aurreratuko dugu pixkat jolas honekin. Ingo ditugu pantalla berriak eta beste bat. Orduan, orain lehenik eta behin, jolasakin hasteko, jungo gara pertsonaia aldatzera. Horretarako ezabatuko dugu hemen dakarrena. Zakarrontziari emanez, eta listo. Eta guazen aukeratzera beste pertsona. Adibidez, animaletxo bat, eta nire kasuan izango da xagua. Vale, behin xagua aukeratuta, faltako zaiguna da, atzeko oiala edo fondo txuri hori aldatzea. Horretarako, hor aldatzea, bertan margotuko dugulako laberintua. Vale? Orduan, jungo gara atzeko oialetara eta kasu honetan margotu egingo da. Mongo dugu hemen margotu. Eta hasiko gara, adibidez, karratu honekin, kolore berde argitxo bat edo jarriko dugu. Eta listo. Eta lortu dugu pantalla berdia geratzea. Hemen egin detena da pixkate karratua kanpotik ez ikusteko borde beltz hori, baina bestela pintura bote honekin borde etxo beltz hori ezabatu daiteke. Vale? Edo gainetik margotu daiteke. Eta honekin ja, fonduan kolorea listo. Oin, egingo duguna da marrak margotzen hasi. Vale? Edo marrak marrazten. Aukeratuko dugu marra edo lerroak margotzeko erraminta. Eta hemendik aukeratu dezakeguna da lerroa horren zabalera edo nolakoa izango da. Zortzikin ingo duolako bat, 12kin pixka sendoagoa, vale? Orduan, bakoitzak nahi dut bezala aukeratu eta probatzen eta nahi dezuen tamaina aukera. Zerbait gaizki ateratzen bazaigu edo esabatzea nahi badegu, eman dezaigu gomenatzera. Edo kesitxo hau aukeratu eta honekin aukeratu ezakegu guk nahi dugun gauza eta borratzeko teklakin. Vale, behin hori ikusita, hasiko gara ja margotzen, nire kasuan 8 tamainakin. Hemen aukeratu ezakegu koloria baita, baina nire kasuan utziko du beltza eta 8 izango da tamaina. Orduan, margotzen hasteko, hemen, nik horrela zuzenean margotzen badet, edozein norabidetan margotzeko aukera ematen ditu, marrazteko aukera. Orduan, igual posible da, ez geratzea marra guztiak zuzenak, eta ez da oso polita geratuko laberintua. Jatzen bazarete gero hemen ez da oso polita ikusten. Orduan, guazen bueltatzera atzera, eta erabiliko dugu Shift tekla, eta kontrol gainean dakogun gezia, Shift, oinera kutsiko izu eta askitxo bat, tekla, eta izango da hauxe, vale? Hemen, dauzkagu hainbat marrazki edo hainbat modutakoak, bat da gezia bakarrik, beste da Shift geziakin, beste baten Shift jartzen du, baina denak dira berdinu, vale? Normalean kontrolan gainean dakagun gezitxo hori da Shift. Orduan, hori sakatuta lortzen duguna da marrak beti zuzenak izatea. Bai alde batera, bai bera, bai gero 45 graduko angeluak. Eta horrela ja, hasi gaitezke gure laberintua marrazten. Hau ja bakoitzak nahi duen bezala indezake. Hasiko naiz poliki, marrazten, eta aber nola ateratzen zaigu. Kontutan izan behar dugu, ez egitea marra oso ostuak, ze pertsonaia hortik sartu behar da gero.
Orduan, garrantzitsua da hori kontrolatzea. Poliki, hemendik, hortxe, eta izango da hemendik, gero gora, eta oin, igual, bi bide ingo ditugu, pixka liatzeko edo. Hemendik, hortxe. Zerbait gaizki egiten bagu gogoratu, atzera bueltatu gaitezkela. Eta listo. Vale, hortxe. Horrela. Eta adibidez horrela utzi dezake. Orduan, hemen ja, izango zen hemendik, eta azkenengo aukera da hemendik. Vale, behin hau amaituta, falta zaigu amaieran karratutxo bat jartzea, kolore batekin, adibidez hemen urdina edo, eta horrekin ja, markatuko dugu amaieran non dagoen. Vale, hasiko gara hemen goian, eta amaituko dugu hemen. Orduan, gogoratu, karratu egiten dugunean marra beltz bat jartu zaigula, eta hori gainetik margotzea komeni zaigu kasu honetan, ze beltza geratzen bada, gero programatu behar dugunez marra beltzak ez pasatu alizateko, hemen beltza geratzen bada ezingo gara urdinera pasatu. Orduan, ez zaigu komeni hor marra beltza geratzea. Vale, listo, orduan, behin ja dena marraztuta eta pertsonaia aukeratuta, hasi gaitezke programatzen. Programatzeko, xagua egingo duguna da txikitu lehenengo, eta goazen tamaina aldatzera hemendik, 40 adibidez. Eta konprobatu behar dugu leku guztitan sartzen dela, bale? Gutxi gora bera, gero aldatu dezakegu, espada sartzen. Baina gutxi gora bera hori, eta kasu honetan ez dena gustatzen da gustan hau hain luzia izatea. Orduan, pixkat txikituko diogu, eta listo. Vale, onja bai, hasiko gara programatzen, eta lehenengo gauza ingo duguna da programatu geziekin mugitzeko. Orduan, geziekin mugitzeko horrekoan ikusi denun bezala, erabili dezakegu tekla sakatzean, eta kasu honetan jarriko dugu eskuinera gezia. Gogoratu, eskuineko botoiakin klik egiterakoan bikoiztu dezakegula, hemen ezkerrera jartzeko, eta horrekoan ikusi genuena izan zen, pixkat horrela, mugitu 10 pausu, eta mugitu -10 pausu. Horrekin lortzen dugu pertsonaia, eskuinera, eta ezkerrera jutia. Baina, karo, honekin dakago arazo bat, eta da ezin dugu lain gora eta bera. Orduan, gehigarritxo bat jarriko diogu hori kontrolatu ahal izateko. Eta honekin ingo dituguna da bi gauza bat. Gora bera eskuina eskerra jun ahal izatea eta pertsonaiak begiratzea guk mugitzen dugun aldera. Oin ikusiko asko hobeto, Eskuinera gezia tekla sakatzean, jarriko dugu apuntatu norabidea eta hemen aukeratu zen norabidetara jun nahi dugun, oin eskumara. Beste bat, apuntatu norabidea eta kasu honetan ezkerretara, -90, eta hemen ja ez dugu jarri behar minus, bale? Hemen 5 jarriko dugu, pixkat polikiago juteko, eta bazen jartzera beste 2, gora eta behera. Eta gogoratu norabideak aldatu behar ditu. Hauxe, gora, hauxe, behera. Eta honekin ja, 90, -90, 0, eta onda 80 norabideak. Honekin ja ikusiko dugu nola nik bera ematen dio danean, edo eskerrera eskuinera edo gora, nola xagua norabidez aldatzen da. Vale, oso holan asko hobeto geratzen. Vale, behin programatuta geziekin mugitzeko, falta zaiguna da programatzea, hori, azkenian hemen ni marrak traspasatzen ditut. Orduan, programatu beharko dugu marra horiek traspasatu ahal
ez traspasatu ahal izateko. Orduan, modurik errexena da jartzea guk marra beltza ukitzen degunean, o kolore beltza kasu honetan, hasierara bueltatzeko. Eta ikusiko gu nola egin hasierara bueltatzeko. Orduan, lehenengo goazen jartzera banderan klik egitean, eta erabiliko dugu hasierara bueltatzeko, zen nahi jarri baita imaginatu gaudela hemen galduta, eta nahi dut berriz hasi. Ematen dio denean hemen klik, jun beharko da, ona, hasiera. Horretarako erabiliko dugu joan, X, Y, kokapenera. Honez esan nahi du, hauek dira koordenada batzuk bezala, eta markatze digute gure pertsonaiaren posizioa pantailan, bale? Hau aldatzen baldin badilekuz, hasieran agertu zaizki zenbaki hauek, zen momentu hontan dago kokapen horretan, bale? Koordenada horietan. Diala, -219 eta 163. Baina nik hau lekuz aldatzen baldin bade, kokapena ere aldatu da. Hau da, zenbakitxo hauek aldatu zaizkigu. Eta hemen jartzen badugu, berdina. Orduan, hasieran kokatuko dugu, eta zenbaki, horra agertzen zaizkigun zenbakia jarri. Hemen jartzen badugu, hemen hasi behar baldin bada, edo hemen, imaginatu hasi behar garela hemen, zenbaki hauek jarriko ditut nire kokapenia, bale? Bakoitzak izango du kokapena ezberdina, ez kopiatu nik daukadan kokapen berdina. Bale? Orduan, nire kasuan, hemen hasiko naiz, kokapena hori da, eta galduta baldin badago, ematen dionean banderari, hasierara joango. Bale? Oin, kontrolatu behar dugu, kolore beltza ukitzerakoan, hasierara juteko. Horretarako, erabili beharko dugu etengabe, eta aurreko bideoan ikusi genuen bezala, baldin erabiliko dugu. Aurrekoan ikusi genuen baldin eta bestela, kasu honetan baldin bakarrik erabilita nahiko da. Bazen gartzera, baldin, eta gogoratu hemen, jarri behar dugula, baldintza bat. Baldintza bat, betetzen bada baldintza hori, hemen barruan sartzen duguna egingo du, bestela ez du esarri. Baldintza kasu honetan, izango da, kolorea ukitzen. Hemen dakagu sentsoretan kolorea ukitzen. Orduan, kolorea ukitzen, eta hemen aldatu beharko dugu kolorea. Claro, hemen dakagu arazo txiki bat, beti arazoak eman ditzakena, eta da, nik badakitau beltza dela, orduan, jarri dezaket hemen beltza, eta, claro, zer gertatzen da, guretzat beltza dela, baina programarentzat kolorea, distira, zetasun hauek aldatzen dira, ez dira beti berdina, zen ezaguk beltza ikusi, igual da pixkat argiagoa edo pixkat ilunagoa, eta ez du funtzionatuko. Izan behar da beltza berdin-berdina hemen dakoguna, eta berdina gertatuko zaigu urdinakin, ez dugu balio guk hemen urdin bat jartzia, ze urdin hau eta urdin hau ez dira berdina, orduan ez du funtzionatuko. Aukeratzeko kolore beltza, hemen jungo gara botoitxo honetara, eta zuzenean aktibatuko zaigu pantaila hontan aukeratzeko lupatxo moduko bat, eta hor dia bai, ondo jarri, klik, eta ja hartuko dugu horren koloria. Eta, listo. Orduan, egin beharko duna da, kolore beltza ukitzerakoan, joan, hasierako kokapen horretara dela, honen berdine. Esan dako alen, hemen hastia nahi badegu, hemen beharrian, zenbaki hauek aldatuko dira. Hasiko gara, eta goazen mugitzera, probatzeko, beltza ukitzerakoan, nola hasierara bueltatzen da. Eta ja, ikusten da. Urrengo bideoan, kontrolak igual, ikusiko zuen nola pixka kostatzen da, kontrolatzia ez da oso ongi, ez du oso ongi funtzionatzen, kostatzen zaio arrankatzea bezala, eta hola. Baina, urrengo bideoan ikusiko hori nola konpondu, hau beste era batera inda, baina, hasieran hola ikusi dugu pixkat errezagoa dalako eta ulertzeko, Urrengo bideoan ja beste modura ingo dugu, ikusiko duzu. Ben ja, beltzakin hasierara juten garela, egingo duguna da, urdina ukitzerakoan, amaitu dala esan. Orduan, hasiera baten behintzat, hasiko gara esaten, zuzenean, esan, baldin, kolorea ukitzen,
Eta gogoratu kolorea aukeratzeko hemen. Sakatuko dugula, hemen. Orduan, kolore urdina aukitzean, esan, atera naiz jarriko dugu. Atera naiz. Eta, oingoz horrela utziko dugu, bale? Gozen probatzera badabilela. Atera naiz, listo. Eta oingoz hori izango da amaiera. Urrengo bideoan, hau aldatuko dugu, eta amaiera ez da izango atera naiz, baizik eta pasatuko gara beste pantalla batera, eta ingo ditugu gauza ezberdin. Oingoz horrela utziko dugu probatzen. Vale. Behin ja honekin, hau inda, ja dakagu jolasa. Edo lehenengo pantalla amaituta, horrela utzi dezakegu, baina goazen pixkat komplikatzea. Eta komplikatzeko, ingo duguna etxai batzuk jarri, vale? Eta berdina, paretak ikutzen ditugun bezala, hasiera bueltatzen garenez, osea, ukitzen ditugunean paretak hasiera bueltatzen garen bezala, ba, ingo dugu etxaiekin, vale? Orduan, jarriko ditugu hemen pertsonai batzuk, izango diela, kasu honetan, adibidez, katua, eta beste aukera izan daiteke, animaliak, eta, sugea, bale? Sugeak eta katuak igual, izan daitezke, ez? Xaguaren etxai edo, orduan. Katua jarriko dugu hemen, sugea hemen, guazen pixka tamaina aldatzera, 50, eta 50. Listo. Eta oin, emango dugu mugimendua. Honetarako dauzkagu bi modu ezberdin, eta ikusiko ditugu bi moduak. Bat da pixkat erresagoa bestia baino, hasiko gara erresetik, eta gero ingo dugu zailagoa. Orduan, guazen aukeratzera sugea, eta sugeakin egin dezakeguna da, adibidez, gora, bera juteko. Orduan, guazen astera goian, mentxa adibidez, eta hasiko gara banderan klik egitean, eta dakagu aukera horretarako da irristatu segundu baten, vale? Orduan, zer da ingo duguna honekin? Esan, irristatu segundu baten kokapen honetara. Gogoratu kokapenak, segun nun jartzen dugun pertsonaia, aldatuko direla. Orduan, hemen goian hasiko gara, eta onaino beraino, irristatzeko esango diogu, 100 da, 45, eta minus 100, 38. Bale, orduan, hau da, goiko kokapena, hau da ebekoa, ematen dio danean banderari, segundu bakar baten, jungo da kokapen honetara, eta gero beste segundu baten, beste kokapen honetara. Nahi badegu polikiago jutia, hemen segundo bat biharrian, 2 edo 3 edo 4 jarriko ditu. Vale? Adibidez, jarri ezakegu beruntz 2 eta goruntz 2 eta beruntz 3. 2 segundutan gora eta bera da polikia. Vale? Honekin ja lortu dugu, baina falta zaigu gauzatxo bat, eta da, claro, nik hemen ematen dio danean ingo du gora eta bera, baina ja ez du jarraitzen, gelditzen da geldi. Faltako ez zitzaigun jartzia, hemen, etenga. Eta ja, lortuko dugu, klik egitean, denbora guztian etengabe mugimendu hauek egitea. Orduan, sugia listo, eta orain falta zaigu katua. Katua ingo dugu pixkat ezberdin. Honetarako hasiko gara banderan klik egitean, eta berdina. Etengabe denbora guztian egiteko mugimendu hori. Eta kasu honetan, ingo duguna errepikatu 10 aldiz. Eta mugitu. Aurreko, lehenengo bideoan ikusi genuen bezala nola ditzakogun mugimenduak horrela mugitzen juteko aurrera edo atzera, guazen hau pixkat errepasatzera. Azkenean da, errepikatu 10 aldiz, mugitu, guazen probatzera post-pausa. Hemen hasi beharko gara, guazen hobeto por si acaso jartzen. Bada espada kokapena hortxe hasteko beti, hasiko da hor, eta ja jungo da mugitzen. Vale, oin ingo du etengabe eskubitara. Ingo beharko duguna hau jarri, eta hemen -5 beste aldera juteko. Orduan, honekin lortzen duguna da,
Gutia, eskubi-eskerra, ba, 5 pauso 10 aldiz, dia 50 pauso guztira. Nahi badugu urrutiago heltzia, jarriko diogu hemen, ba, 10, 20, o 40, o nahi duzunetik, 60, adibidez, probatuko. Orduan, oin bai, probatuko dugu, eta ikusten da, nola, heltzen da, beste alderaino, eta bueltatzen da. Vale? Orduan, hau da, beste modua indezakeguna mugimendu hau edo, da orduan, bueno, bakoitzak nahi duena aukeratu dezake, eta adibidez, kasu honetan, dala pixkatu igual egokiagoa eta erresagoa, ba, erabili dezakezue baita, diagonalak egiteko. Kokapen hauek jarri beharrian, jartzen baituzue, hemen dauden, osea, hemen kokatu pertsonaia eta hoiek, ba, lortuko dugu diagonalean ere mugitzea. Vale. Orduan, behin ja mugimenduak programatuta, nakagu pertsonaia ere ja programatuta, orduan, falta zaigun azkenengo gauza da, probatzia, eta konprobatuko dugu, nola, katuakin bai jungo dan hasierara, ze katua daka, beltza fijatzen bazarete, katuan inguruan beltza da. Orduan, dakagunez programatuta beltza ukitzerakoan hasierara juteko katuakin jungo da. Baina, ez zaigu berdina gertatuko zubiakin. Zubia ukitzerakoan, atravesatu bezala ingo du, vale, gainetik pasako da, eta ez da hasierara bueltatuko. Orduan, hori konpontu beharko dugu, eta horretarako jungo gara xaguaren programaziora, eta kolorekin indegun bezala, baldin erabiliz, sentsoretara jungo gara eta koloriakin indegun bezala kasu honetan erabiliko dugu ukitzen, hauxe, eta agertzen zaigu xaguaren erakuslea, baina hemen aldatzeko aukera ematen dugu eta jarri edo ertza, dala, pantaiaren inguru hau, ertza hau, edo hemen dauzkagun objektua, kasu honetan, ba, cat, bi eta snake. Biak jarriko ditugu por si acaso, bai cat bi, bai snake, vale? Orduan, ikustuko dugu, cat bi ukitzerakoan eta snake ukitzerakoan. Eta falta zaigu hemen jartzea, zer egin beharko duen horiek ukitzen ditugunean. Kasu honetan dela, hasierara bueltatzea. Orduan, goazen mugimendura, eta gogoratu, joan honekin, jartzen badegu, bat ditugu koordenada hauek, hasierakoak, -219, eta 163, eta berdina azkenengoan, hortxe, bietan berdina, baina, konprobatu dezakegu nola, hau ukitzerakoan juten dan, eta snake ukitzerakoan ere juten dan hasieran. Vale, eta honekin ja, amaituta. Urrengo bideoan jarraituko dugu laberinto honekin, ikusiko dugu nola hainba beste pantaila bat, eta bueno, beste hainba gauza. Eta lehenengo nivel hau edo horrela esotziko dugu. Orduan, falta zaigun azkenengo gauzatxoa da, ikustea nola gorde dezakegun jolasa, urrengo egun baten jarraitzeko, edo ja, ben jolasa amaituta, beste egun baten jolastu alizateko edo, ikusiko dugu nola gorde, kasu honetan gordeko dugu ordenagailuan bertan, eta beste egun baten ikusiko dugu nola gorde dezakegun Scratcheko web horrian edo gure kontua sortuta eta guzti hori. Oingoz bakarrik ordenagailuan gordeko dugu, horretarako jungo gara fitxategira, eta Scratch Onlineen gaudenez, dakagun aukera bakarra da hori, ematia hemen gorde zure ordenagailuan, eta ja deskargatuko zaigu ona bera. Orduan, hemen daukagunean, hau deskargatzen da deskargas karpetan, ordenagailuaren deskargas karpetan, normalian behintzat, ematen badiogu hemen gezitxoan bezala ikusi dezakegu mostrarren karpeta sakatuta, nun gorde zaigun, Scratch proiektua, eta hemen aldatu dezakegu izena, eta laberintoa jarri, ja badakat beste bat, laberintoa jarri, eta garrantzitsua .sb3 hartzia amaiera. Vale? Orduan,
laberintoa.sb3 eta honekin egin dezakegu nahi duguna. Utzi dezakegu hor deskarga zen, edo nahi badezue kopiatu eta sartu hemen mahai gainean edo eskritorioan edo nahi duzuena. Eta utzi dezakegu ja hemen, beste egun baten jarraitzeko edo beste egun baten jolasteko edo nahi duzuten. Hori bai, hau kargatzeko, joan beharko ginake berriz Scratchera, fitxategian zapaldu eta hemendik kargatu, zure ordenagailutik eman eta bertatik berriz kargatu. Orduan, honekin ja, ikusi dugu nola gorde eta hurrengo egunean jarraituko dugu laberinto honekin. Hurrengora arte, agur!